jaiki eta gozaldu. Izan eta ukan aditz laguntzaileak. Kaixo eta ongi etorri. Prest zaudete? Ikasgai honetan gertatutako zerbaiten berri emango duzu. Ni goiz iritsi naiz ikasgelara. Zuekin egotea gustatzen zait eta horregatik naiz berandu etorri. Bideo honetan Ikerrek berandu joan den galdetuko dio Amaiari. Egunon, Amaia. Kaixo, Iker. Berandu etorri naiz? Ez, oraintxe iritsi naiz. Ederki. Amaiak esan du. Ni oraintxe iritsi naiz. Aditza orainaldian dago eta ekintza bukatu dela adierazten du. Baiezko esaldiak orainaldi burutuan honela eratzen ditugu. Izena edo izen ordaina, aditz nagusia partizipioan eta aditz laguntzailea. Ni oraintxe iritsi naiz. Esaldian subjektua eta aditza daude. Ez dago objekturik. Zer? Ni subjektua. Iritsi aditz nagusia. Eta naiz aditz laguntzailea izan. Objektua dagoenean, zer, ukan aditza erabiliko dugu. Eta izena edo izen ordaina, nork kasuan deklinatuko dugu. Adibidez, nik ordenagailua piztu dut. Nik subjektua nork kasuan. Ordenagailua zer, ukan aditza dut. Beste adibide bat. Nik gosaria ekarri dut. Nik subjektua nork kasuan. Zer gosaria objektua eta ukan aditza dut. Kontuz ezezkoen ordenarekin. Ez aditz laguntzailearen aurretik jarriko dugu. Izen ordaina edo izena, ez aditz laguntzailea eta aditz nagusia. Ni enaiz berandu etorri. Eta egitura bera erabiliko dugu objektua dagoenean. Izen ordaina, ez aditz laguntzailea, izena eta aditz nagusia. Nik ez dut kaferik hartu. Lagundu aditz laguntzaile egokia jartzen. Ni oraintxe iritsi naiz. Ni ez naiz berandu etorri. Nik gosaria ekarri dut. Nik ez dut kaferik hartu. Orainaldi burutua baiezko esaldietan. Objektua dagoenean eta ez dagoenean. Orainaldi burutua ezezko esaldietan. Objektua dagoenean eta ez dagoenean. Izan eta ukan aditz laguntzaileak. Segi aurrera eta laster arte!